Getxo udalerri aktiboa, baikorra, atsegina eta solidarioa da. Eta osasun krisi honetan gure izaera agertu dugu. Solidaritatea bide desberdinetatik emanda. Pertsona batzuk beraien denbora eskaini dute. Beste batzuk zituzten lokalak jarri dituzte udalaren eskuetan. Beste batzuk aldiz diruaren bidez eman dute laguntza. Pertsona guzti horiei udalerriak eta baita udalgobernuak eskerrak eman nahi dizkiegu, egin duten eta izan duten dedikazioarengatik. Beraz, bene benetan bihotz bihotzez, eskerrik asko.